O denunciamos el declive de la atención primaria y la falta de coordinación entre las áreas de salud y cuidado de Osakidetza, y exigimos refuerzo de la atención primaria de Osakidetza en ambulatorios y centros de salud, porque es fundamental para el seguimiento sanitario. Garantizar la estabilidad del personal y reducir a lo imprescindible las sustituciones para recuperar y garantizar la atención presencial en los centros de salud. Aumentar los recursos materiales y humanos médicos, enfermeras, etcétera, para reducir los tiempos de obtención de listas de espera y citas. Disponer de ambulancia medicalizada permanente en Durango. Creación de un nuevo sistema público de cuidados universal y comunitario. Coordinación eficaz entre Osakidetza y los servicios sociales, cuidados y dependencia, para dar respuesta integral a las necesidades sociosanitarias de las personas. Defendemos un sistema sanitario público, universal y de calidad, y denunciamos las políticas de recortes y desmantelamiento de Osakidetza. Pentsionista, aurrera! Pentsionista, aurrera! JK, irabazi arte! JK, irabazi arte! Bueno, honekin amaitzen ematen dugu, eskerrik asko denoi, eta datorren astelehenera arte. Gainberari eta osasun zaintzagoen arteko koordinazio falta dela eta exijitzen dugu Osakidetzako lehen mailako arreta, ambulatorio eta osasun zentroetan indartzea funtsezkoa dalako pertsonen osasun jarraipenerako. Langileen egonkortasuna bermatzea eta ordezkapenak ezinbestekora murriztea. Osasun zentroetan aurrez aurreko arreta berreskuratzeko eta bermatzeko. Baliabide materialak eta giza baliabideak, medikuak, erizainak eta abar, handitzea. Itxaron zerrendak eta hitzorduak lortzeko denborak murrizteko. Durangoko anbulantzia medikalizatu iraunkorra izatea. Zaintza publiko, unibertsal eta komunitarioaren sistema berri bat ezartzea. Osakidetzaren eta gizarte zerbitzuen zaintza eta mendekotasun zerbitzuen arteko koordinazio eraginkorra bermatzea. Behar soziosanitarioei erantzun osoa emateko. Osasun sistema publikoa, unibertsala eta kalitatezkoa defendatu eta murrizketa eta desegite politikak salatzen ditugu. Osakidetza defenda dezagun.